Entzun zenuen zego zer, bueno, zuek galtzaile zinelako, nazionalista zinelako... Ez, gura mari esatotien erdi barreka. Juen, barri dobez, ostuzkuen erropak eta juen hortiziet, gero, eman kitago, gura manke esan bez gero. Gure beku adeli benizena, da enterebizan makinie kendutzien. Enterebizan no kendutzen makinie. Da denun zeboia ben. Ez dutzien jamonekin, Handik urtera ero barrido erreklameba ben. Da joen guardazo bilek, da ekarri zien makinie. Karbonero bat egon zanan Madalena hostien metxaka, karbonerue. Haren alabie, Mari, hareken duzen makinie. Da gero, bera, haue adelak ikusta benien, begituen izen, baina eserrezan bez da bestiek, arpeze pipini neurrera eta segidu.